Gabon, ongi etorri Gau Pasa podcastera, hemen gira beraz Bada eta Euskal Irratiak, zuen emankizun favorituena, orkesteko berriz ere. Hemen ditugu Laia eta Peli. Gabon, ongi zizte? Gabon, behitazu. Bai, ni bikain. Atzo hipnotizatu naute, eta biziki ongi sentitzen naiz geroztik, ni ustez pertsona berria eta sendoagoa naiz gaur. Bikain, horretarazten dut podcast hori ez da kazetaritza, hemen gira momentu goxo bat pasatzeko, eta gaur gure gomita diputatu bat da, hemen txe dugu gurekin, Peio Dufo. Gabon? Bai, gabon. Iruei eta ikusentzulei. Ongi zira? Bai, ongi. Bai, hemen gozo. Bai, Jonan hemen Euskal Herrian. Euskal Herrian janeko abiapundu on bat da, egia egan, ez da Parise eta holako formatu batean bizki gozo. Bikain. Asia entzin, horretaraziko dugu beraz, Pirineo Atlantikoen 6. hautez barrutiko diputatua zirela. Agian, hasten algira hortik, esinpleki zer da diputatu izatea gaur egun. Galdera biziki zabala da, zer da pertsonalki, zer da funtzio gisa, zer da diendarteari begira, badira mila galdera horren giberean. Diputatu izaitea erranai arrunta da legeen egitea eta legeen aplikazioaren kontrolatzea. Hori da, lehen gauza. Legeak bozkatzen dira parlamentuetan, bagira bi, bada Asamblada Nazionala, bada Senatua, hor bozkatzen badira legeak, gero aplikatzen ditu gobernamenduak, eta bere aplikazione hori ere kontrolatzen dugu. Badira aste batzuk horren zaintzeko. Orduan, lege aldatzea eta kontrola. Guti gura bera hori da. Gero honik nola ikusten duten funtzioa, gehiago da Ipar Euskal Herriaren bozera maitea Parisat. Zara orain arte Euskaldunik ezen izan Parisen azken markada horietan behintzat. Eta Euskaldun izan ez gain abertzalea izaiteak beste zerbait ere eramaiten du Parisat agian. Hori sehatzen gira taldearekin eramaiten, entzunarazten Parisen, eta maiz abertzaleen zat, elkarrizketak baziren hemen, tokiko beste politikariekin eta guti Parisen. Eta egia da, azken aste hilabete horietan, Le Cornu parezpare ikusi udala, hainbat ministro parezpare ikusi ditut, eta Ursula von der Leyen ere Bruselen ikusia, orduan horrek permititzen du zinez, gure egoera, gure keskak, gure galderak entzunarazten goi mailan eranen nuke, eta gero aintzinamendu tiki batzuk barin badira ere ez da nahiko, eta borroka segitu beharko da bai. Aipatu duzu, orentxe diputatu abertzalea zarela. Begiratu dugu pixkat historikoki edo, eta azken diputatu abertzalea edo euskaltzalea bederen. Hori da, bai. Irurogeiaren hamarkadan zen, ez maiz okertzen. Eta beraz, musikaria ere, aipatuko dugu, baina zuk hainbat kasketa dituzu ere, ez zira bakarrik diputatua, musikaria zara ere. Ez naiz gauzain itzik egeran, baian. Bai, bizi normal bat ukan dut. Eta zuek bezala, zak ez izte bakarrik hemen aurkezle. Bai. Bai, bera, bai, deskongelatzen dugu, ateratzen dugu kongelagailutik, izoz gailutik, eta bai. Eta bai, musika munduan ibilia naiz, militantzia nainitz, Donibane Ziburuko gaztetxean hainitz garaian, bai. CGTN... Eziagiago, Donibaneko gaztetxean? Bai, biltzen naiz tarteka. Hore, sartu naiz ordola bi haste, inberko dira gauzak hor. Bai, eta gaztetxe baten indarra da belaunaldi berriak sartzea eta odol berri baten emaitea. Hori da, garrantzitsua da. Eta ibiltzen naiz tarteka Donibaneko gaztetxean beti, eta joan den urtean eman genuen azken kontzertu bat Iluma taldearekin, eta izate ere berriz muntatu genuen kontzertu batekin, eta zein goxo zen horrat itzultzea 5 urte geroago. Aipatzen duzula gaztetxea edo, ez dakit nola etorri zitzaitzun, beraz aipatu duzu, diputatu, baina aintzinetik militante ere, sindikatuetan ibilia, justuki, gaztetxea aipatu duzu, nola sartu zinen militantzia mundu hortan, agian gaztetxetik eginda, edo ez dakit? Usteet gaztetxetik egindela, gero nire baitan beti injustizia, beti
salatzeko gogoarekin. Sartu naiz bai gaztetxetik, baita ere lan munduan trenbidetako langile gisa, batzuk bazakiten implikatuan nintzela gaztetxean eta etorri ziren nire gana CGT-ko karta hartzeko. Hartu nuen sindikatu batean sartu behar nintzelako eta zoritxarrez labek ez zuelako indarrik, nire ikuspunduan eta hori eztabaidatzen alda, SNCF-en, baina sartu nintzen jakin gabe sobera, baina sindikatu batean sartu behar nintzelako, dena den, nire ideologian zen, eta uste dut hilabete bat beranduago eskatu nindutela sartzea CHS-eten, beraz mandatu batean, eta horregia sartu nuen militantzia juntan, eta CGT-rekin hainitz, sindikatuarekin hainitz formatu egin naiz. Hainitz, ez da pentsatzen eta hori azpimahatu nahi dut, eskola oberena da, ni eduriko. Ni ez naiz bate politikari, baina... Zan buru mugimendua, baina... Egan nahi dut hortik ez naizela... Ez dutela sekulan nire burua aurkeztu, diputatu izaiteko. Nik nuen sekulan pentsatuko eskualtzatzea diputatu izaiteko. Eta ez dut egin. EH bai etorri zen nire gana, nintzen nuen ere garaian EH baien karta, egia egan, 2022an, eta etorri ziren nire gana ganez pentsatzen dugu hautagai ona izaten alko... Nola egan? Zinatekela. Zinatekela, mi esker forma uberen hori da. Euskaltzaindia representatzen. Izaz gaiutik ateratzen dugu larik ere Euskaltzaindia representatzen du. Frantzesez bazen metre kapelo olako bat, eta zoik berbez dozu zautzen beste batzuk bai. Hora, salaketari gabe. Eta beraz, nire burua politikan ikusten, nire burua militante ikusten dut, edo engaiatua ikusten dut. Naura, ni bili naiz, erran bezala sindikatuan, gaztetxean, bakebidean, hainitz bakebidean, bili naiz, elkarte hainitzetan, aurren ikastolako lehendakari bili naiz, musika munduan ere, musikeria, Euskal Herriko disketxe errikoia sortu genuen garaian, Iparkor mugimenduan sortu genuen iparaldean, hainbat proiektutan parte hartu, eta azken engaiamendua ere, bat badut eridena, eritasun berezi bat duena, bista galdua duena enitz, eta guzi, eta horren inguruko borroka bat ere badugu, familiarekin, ikerketa dirustatzeko, eta gauzako hobetzeko, bere egoera baita beste erien egoera hobetzeko, orduan, engaiamendua eranen nuke nire irudikatzeko hitzo berena, ez politikariz, eta egia egan ez dut nire biziosoan politikarik eginen, ez da bate nire helburua, hor sartu naiz nahi gabean kasik, eta aldudan guzia egiten dut, gauzak ongi egiteko, badakit militante gisa zer den norbaiten zat bozkatua izanez gero bizki, nola egan, decepzionatua izaitea, zakin nola egan euskeraz, baina bizki gaizki bizitzea nola aplikatzen diren zuk pentsatzen zinituen programak. Eta orduan garantzia handia ematen diot horri, gardentasunari, ganetorriari diendartearekin, eta guzi, orduan ardura, albezen ardura usaz ibiltzen naiz, eta badakit, diendakit soiten duela initz, badakit ez dudela denen beharreri erantzunen, aldudan guzia egiten dut behintzat. Aipatzeko edo ere, nik banituan, hainbat galdera prestatua diputatuen edo funtzioari buruz ere, beti entzuten baita hori diputatuen errealitatea edo egunerokoa, legeak bozkatu hori guztia, baina bizitza edo diputatu baten bizitzan, baitut galdera hainitz, adibidez baten batola emateko, asambladako ostatuan baute da sagardurik. Pentsatzen dut badela, nik ez dut asambladan edaten, batzutan mainean, ahano baso bat, baina
pentsatzeu txagarnua badela, Euskal Herrikoa ez bada ere, elzepen egin den elkarrizketaren ondorioz, irulegiko sotoa plaza hartuko du Parisen asambladan. Eta hori, bai. Eta hori, zinez, ekarri nuen, eraman nuen beraz irulegiko arno boteila bat, eta gustatu zizaien, eta asambladako ostatu eta jatetxean kudeatzaileak erran ninduen hartuko dugu. Eta hartu dute, bai. Ta asko edatzen dute beste diputatuak? Batzuk bai. Ikusten duzu batzutan desbordatzen... Bai, batzuk... Izenik eman gabe, izenik ez dut aterako baina. Bai, bada arazo bat, alkoholarekin gutik badute, baina batzuk badute, bai. Eta gero... Estresatuak dira, gehiago. Kondutan, irrizari zira, baina kondutan hartu behar da, zinez, egoera hainitz zaildu dela diputatuentzat, egan nahi dut ez dela gehiengorik, eta horrek dena permititzen du, baina lan hainitz gehiago emaiten duene. Zenta, lehen gehiengoan bazinen, gehiengoa segitzen zinuen, bozkatzen zinuen gehiengoa bezala, pasatzen zen, eta kitxo. Ezin nuen, behar ba, hainbeste lan gehiagorik egin behar. Eta oposizioan bazinen, entxeatzen zinen, zure boza pausatzen zinuen, eta baina azkenean galtzen zinuen gehienetan, eta duku, gaur egun ez da gehiengorik. Eta gertatzen dena da, gaur eraikin nahi bauzu, sekulako lana eraman behar da, adibide bat laborantza lurren inguruko legea, eraman dudan moduan, taldearekin, tokiko eragileekin, eta horrek hartu gaitu 6 hilabete oso idazteko legea, eta momentu berean, beraz elkarrizketak Zaferarekin, ELB-rekin, Laborantza Gamararekin, FDSO-arekin, FNSO-arekin Parisen, Konfederazio Peisan, notarioekin, ezakitzen bat, horretara lege horren inguruan, orain badu urte eta erdiari garela horren inguruan, pentsatzen dut, 100 bat elkarrizketa egin ditugula. Ni, taldea, harrigarria da lana, zer den lan bezala horren gibelean. Eta horrez gain, joan behar zira beste taldeko diputatu eskun mutura parte. Alde batera uzten dugu, nik aipatuko ditut egin ideiak behar ba, baina ez dute ekin hitz egin nahi ere. Baina, horiek aparte, alderdi guzietako laborantza munduan adituak diren diputatuekin hitz egin dut, orduan, beste elkarrizketa batzuk, kafe bat hartu edo, bazkaldu edo, eta dena eraiki zerotik. Eta gauzatu da, lehen irakurketa pasada, normalean primaderan pasatuko berkolitaike bigarren irakurketan senatuan, berriz itzultzeko asambladan. Erakusten da, lege txiki bat, ez da hain potoloa, badira lege batzuk artikuloen hitzekin horri baitu lau. Ez da inbeste, baina horren gauzatzeko sekulako lana da. Baina hori, usaian ez zen gertatzen. Oposizioan zen norbait, ez zuen olakorik egiten al. Eta hor, egoera horrek, lan hainitz gehiago eskatzen badu ere, aukera hainitz gehiago proposatzen ditu agian. Aipatu duzu leheno lege horiek beraz sekulako demora hartzen dutela eta lantzen dituzula zure ekiparekin justuki nola osatzen da diputatu baten ekipa edo taldea. Ongi ulertu badut, zuek hautatzen duzue nola osatu talde bat gero zuen lana laguntzeko azken finean ez? Bai, gero diputatu bat ez da bakarrik. Diputatu bat da ni harreman arrunta dut EH Baiekin hemen eta astapenean taldea osatzeko eta lehen lanak eramaiteko Gabi Arrestegirekin bikotea hartu nuen langile gisa, lehen hilabeteetan, eta gero, Parisen norbait atsemaiteko, enakien ere mail kutsa bat banuela, eta ordinagailua eman, dena konfiguratu, eta banintuen 50 mail, eta horietan 25 kurrikulum vitae baziren, janik barnean. Deus ni hori galdegin gabe, hori Parisekoa egesa bai eta ez dakit berdin 200 CV eskuratu ditut,
Eta beraz Gabirekin aztertu, begiratu, zein ziren profil gogokoenak eta egia erran, eta hori ez da egia diputatu guzientzat, baut talde bikaina bat, beraz, baut Gabi Arrestegi, beti nirekin gurekin lan egiten duena, EH Baien ere egontzen militante eta permanente garai batez. Badut hemen Euskal Herrian Han Lakutur, hanek lan egindu Jose Boverekin 10 urtez Europar Parlamentuan, eta Euskaldun berria da, Baionan bizi da. Parisen baditut beste bi, bada bat Alexis Bernigo, bera da, Han eta Gabi ezautzen nuen, Han famaz ere ezautzen nuen, eta orduan erresago zen Parisen, ez duzu nire ezautzen, eta ez duzu hartu nahi norbaitek errandako norbait, zenta aipatutako norbait, zenta pentsatzen alduzu besteak hori aurkezten zaituela idei batekin buru gibelean. Orduan, Alexi Bernigo beraz Burgoineko pertsona bat da, eta astapenean ez genekien ere militante zela, baina ala zen, elefitik urbil dena. Alexik bere CVA orkestu zen jende diputatu bizki gutiri, ezen sekulan diputatu baten laguntzaile izan, baina bere ibilbidea initz maitatu nuen, eta elkarrizketan lehen harremana bikaina izan zen. Eta beraz, evidentzia bat bezala izan da, eta gane nuke orain urte eta zonbait hilabete elgarrekin lan egiten dugula, eta zinez, egunero zoriontzen dut, zakit zelua edo ezagin hor behar den, baina dudan taldearen zatzen eta bikaina da, eta azkenik sartu zen duela orain 3 hilabete, baina ikastaro nahiko luze bat egin zuen, Ibon Arenas, hori Gipuzkoa da, eta Europar aferetan ikasten zuen Sorbonan Parisen, eta bururatzeko bere estudioak 6 hilabeteko ikastaroa bazuen, gurekin egin du, eta taldean sartu da. Hora, 5 gira, eta hemen bada Meli, hor Iberian ez duzuena antenan ikusten, baina eta sartu da ikastaro bat entzat gurekin komunikazioan laguntzeko, eta entxeatzen gira, taldean ere saharazten nozteinka, tokiko perfil batzuk importantea baita, esperientzia hori partekatzea, ondoko belaunaldiei, eta gustu emaiteko ondokoei bide beretik aritzeko, eien bidetik, baina ikusteko zer den politikan engaiatzea eta militantzian. Bikain, izan dugu parada, gero berriz gauza horiek aipatzeko. Proposatzen dizuedana orain, da olaia zure kronikarat pasatzea ongi bazaizu, bai? Bai, bikain. Beraz ni gaur, peio, nahi nukezuk pixkat kondatzea, zer den diputatu baten egun simple bat. Itenan nauzu zure egun baten vlog bat, zer da, deia ikusi duzu ez vlog bat edo xai sozialetan, zure egun guztia filmatzea, zer jaten duzun, zer egiten duzun, nola loiten duzun. Eta badira bi egun mota. Biak nahi ditut. Bat Euskal Herrian eta bat Parisen. Euskal Herrikoa hartuko dut atzokoa eredu bat da, ez da egunero hola, baina atzoko izan permanentzia bat banuen miarritzen, eta beraz... Goxaltzen duzu haintzin ala ere? Zer? Goxaltzen duzu haintzin ala ere? Bai, barkatu. Bera nahi ditu detailik zer dutan gatzartzen zaren, eta dena. Morning routine guztia. Gero nik... Skinkerta. Bai, ados, mehongi, arrazoin duzu. Beraz, atzoko eguna, normalean egunero, 7 inguru atzartzen naiz, goxaldu bai, nik goxaldu behar dut goizetan, kafe bat hartu, eta buregora joan. Buregoan gero entxeatzen naiz goizago iristen, ez dut beti lortzen, zenta etxean. Entxeatu zira? Bai, entxeatzen naiz. Eta atzo goizean adibidez, 8:00 buregoan nintzen, eta 9:00 lehen itzordua nuen, eta itzorduak banituen, ordu erdiro, ego erdi eta erdi arte. Ula.
Eta bazen pixkat denetarik, ere bazen pertsonak hitz egin nahi zutenak nirekin gai batentzat, beste batzuk elkarte batekoak pixkat eien oharrak egiteko gauzak nola hobetu legean, beste norbait COVID luze batean ibiltzen dena eta pixkat azpimarratzeko egoera hori berezi hori zein den, zer izan dut atzo, hainbat itzordu eta bat bestearen ondotik, katalan militante bat heldu dena Euskal Herrira bizitzera eta nahi duena mugitu abertzale munduaren zat han erk taldearekin militantea zelarik, denetarik izan daiteke itzordu horietan. Gero geran dentistara jo naiz. Hola, itzorduak dentista, ez zu jaten momentuan. Eta gero jandut, ezakit... Lunchbox edo... Meli jandugu, ezakit batak terdi inguru hola. Ala ere... Jandugu, pizza bat, fite. Eta gero banuen itzordu bat... Gizozu azitunak pizzetan edo... Denetaik. Zen batzuk... Denetaik. Eta piña edo ananas pizzetan hori... Eta atzo udareekin Melik iten dugula gibilan bat. ez batea dos. Bikaina dena. Bi zikiona. Iturriño pizza, oiek erraten duten bezala, suplement udarea. Eta bikaina. Udarea pizza bina? Bai. Eta balio du. Gomidatzen ditugu gure entzule eta ikusle guztiak hori... Egote finantzatu eman gizuna hau ere. Hori ere, bai. Bon, bref, barkatu. Eta gero bagenen itzordu bat Gabi Ibarburu laborariarekin azkainen, berak ardiak eta ahateak azten ditu, eta bere egoera azpimarratu nahi zuen, eta gauzako betzeko pistak ere erakutsi nahi. Eta gero horren ondotik banuen bilkura publiko bat, genuen bilkura publiko bat Larriko gelan senperen, eta beraz berriz lokalatik pasatu eta Larrikora joan, prestatu gela, prestatu behar zen guzia, itzartzea, eta gero bilkura publikoa, iraundu oren eta erdi guti gora bera, eta gero oren batez egon gira guti gora bera ere, diendartearekin, ostatuan, baso bat hartzen, eta biskotxa, bai. Nietzat garantzitsuena hori da, diendartearekin harremana. Nietzat horren ofizioaren lehentasuna da. Diendetik urbili zaitia. Eta horra. Hemengo eguna junta nolakoa den, eta gero, sartu, eta lo egin. Afaldu. Ez dut afaldu atzo atxean. Hartu dut errege biskotxak bat zien, eta parte pare bat, sagarno pixkat. Ukan duzu baba? Ez. Me dut zor dainu behar duzu biskotxak. Kasu diputatua da, errepublika batean gira, baba erregea, kasu, batzuk kasatuko dira. Egia. Ez gira legatu behar. Eta Parisen eguna junta bat berezia da. Parisen da goizetan atzartzen naiz, aldudanean goiz, joiteko lasterka egitera batzutan, hori niretzat importantea baita, eta ez dut aski egiten, baina nekaduraren gatik. Parisen eguna hasten da normalean beratzitan. Eta nahi guzu Parisen korrika egin, ez eta hemen? Bai. En fet, Parisen baliatzen dut denbora guzia gastatzeko olako gauzentzat, lanarentzat eta ongi izateko, en fet, ez dut denborarik gastatu nahien. Orduan baliatzen dut dena aldudan guzian egiteko eta etxean gero aurrekin gozatzeko, aldenean. Eta guti alda, orduan atxikitzen dut denbora hori. Parisen da, 6 terdi, 7 terdi inguru atzartzea, kirola egin aldenean, gozaldu, badugu buvet delako bat, bereko aldean. Bulegoan lo egiten dut. Badut bulego bat dena apartimendutiki bat. Nun badien bi bulego. Studio bat, piskat. Studio bat, horra, hala da. Edo hoteleko gela bat, baina ogerik gabe. Badira bi bulego, eta plakarrean bada oge bat pleatzen dena. Bai. Orduan, Alexi eta Ibonek lan egiten duten nire elogelan.
Eta zuk loiten Edo lo zu, egiten edo dut egin bulegoan. Nahiz bezala. Aderantz izartzen alda, eta hori berezia ikusten alda, baina en fait, hori da atera bideo berena, ala bezain denbora guti gastatzeko. Gero bederatzitan hasten dira bilkurak, elkarrizketak, komisioak, hemizikloa, depende ze egunean garen. Normalean batak arte, batetan mozten dugu bazkaltzeko, maiz bazkaria norbaitekin bilkur bazkari bat izaiten da, norbaitekin senatari batekin. Jodan bazkari demoran ez zire ez tala sai. Ez, sekulan. Hori kasik sekulan, edo bizki gutitan. Hori, batzutan atsemaiten dut tartetxo bat, lo aldi, siesta edo bederen mozteko pixkat. Bai. Bulegoan ematen dut musika, erraten diet beste behi, musika ematen dut, etzanik ematen naiz. Musika, nola musika? Lasaiak. Klasikoa edo jok? Lasaia. Hor garaiuntan da izan daiteke edo gorka urbizu, hor hainitz maite dudana, eta Spotifyek dio gehien entzun dudan artista dela Ez da horten. bat duni, uste ben. Ez oraindik, berba ondoko urten, berba. Hasiko. Zuk erranik, hastian, entxeatuko naiz, alabek erranin duten, eta bon, ez dut aski entzun berba, berritza aukera bat Zure emanen gaztelera diot. arantzeko, Horra, gorka urbizu, itoiz edo Radiohead, depende, eta beste pasadena eta beste talde batzuk, hor musika lasaia behar dut, piskat deskantxo piskat hartzeko. Posizionean, ahnasan horrekin. Horra horixe. Nik siestarako Ruper Ordorika gomendatzen dut. Bai ere. Fan handia naiz. Bai, nire bai. Egia. Zuzi, Egia. notizatu azira orain ordan zu. Ni bai. Ordan zu orain Ne lasai. Ruper entzuten dut goizero hor. Ez natza maitut. Maitut gosarian, eta gosaltzeko kanturik onena da Ruper Ordorikaren sarri-sarri bertsioa. Ados. Bai, ezagutzen dut. Bai, Biziki bai. gozoa da gosaltzeko ez Egia. natzan. Bai, barka, derivatu Bajatuaren pixkat. zutzen. Eta gero berriz hasten gira normalean irutan, aste hartetan da bitan, beste egunetan irutan, ahatzeko sortziak arte, eta hor hemizikloan gira, normalki. Batzutan baitugu komisioak momentu berean, eta beste lan talde batzuk ere momentu berean. Orduan, beharko nuke, 3 edo 4 tokitan izan batzutan momentu berean, eta ezin dut. Bon. Ordan, hortarako jendeak batzutan dio hemizikloa hutsa da, baina en fait ez da hemizikloa bakarrik. Eta hemizikloan izaita ez da behartua komisioetan bai. Izenpetzen dugu komisioan erakusteko hor garela. Behartua da hor izaitia. Hortarako lana bizki zaila da, zenta en fait batzutan lasterka ebiltzen gira bulego batetik, hemiziklora boska batentzat, berriz joan beste bilkura batera, eta lasterka ebiltzen gira hainitz. Zortzitan mozten dugu afaltzeko, hor ere batzutan badira lan afariak, baina hori gutiago gertatzen da. Eta bederatziak eterditan berriz hasten gira, eta hor normalean hemizikloa da gau erdi arte. Eta duku, bulegora itzuli, eta hortarako gaiten nuen bulegoan lo egitea ongi dela, zenta bada bakarrik-karrika trebeskatzeko, eta bulegoko eraikuntzan gira, eta normalean gau erdi eta erditan bulegoan gira. Naiz. Wow. Beste entzat ez dakit. Hortarako zaila da goizetan batzutan sekterditan atzartzea lasterka joaiteko, zenta budjeta denboran izan da garaibat, noiz 15 egunez, 13 egunez egin dugun, goizeko bederatzietatik gau erdi arte. Eta, en fait, errokeri bat da erritmoa. Eta Euskal Herria sartu gabe, hortarako, eta egia da, entzuten dela, hola, diputatuek, zebizia, egia erran, nahi duenak, etorri nahi badu, erakutsiko diot, ez dela ingoso, ez nahi splenitzen, ez da hori bat helburua, da justu, irudikarazteko zer den egiazko egoera, zure funtzioa bururaino entxeatzen bazira eramaiten. Hora. Galde ginen nizun, ala ere, nola atxematen duzun justuki denbora, familia ikusteko ere, olako... Hori da bizki kaltegarria dena, engaiamendu bat da, nirea, taldearena, partiduarena, alderdiarena, baina familiarena ere bai. Eta berri bagira ere, talde bat segitzen dugu izaiten, nire lehengo bikotearekin, nire aurrekin,
eta zaila da. Egia egan hori, funtzioaren alde biziki iluna da, badakite, zain ikusten haute, bai telebistan, elkarrizketetan, eta dena. Eta badut xantza hori, horiek onartzea nire engaiamendua. Engaiamendua ez da diputatu bilakatu nintzelarik abiatu orduan, nire familiak badaki nola funtzionatzen dudan, eta zer den nire engaiamendua, Ajunta ez dut nahi diputatu gisa edo, beti izan naiz, ikastolako lehendakari, hastean behin ahatz bat banuen bilkura bat, gaztetxea bakebidea ere, hastean behin eguerdi bat pasatzen nuen bilkuran, ahatz bat ere bai, eta engaiamenduak hori olakoak izan ditut, Ziburko Herriko etxean, hauzapez ordea bozkatua izan nintzen 2008an eneko aldanarekin, eta hor ere sekulako engaiamendua zen. Ordan familiak bazaken, hor engaiamendu hori, besteak baino, hainitz gehiago da, zenta hor aipatu ditut hasteko egunak, Euskal Herrian edo Parisen, baina haste buruetan ere, gaur egun bezala, larun bat gira, eta elkarrizketa egiten dugu, grabatzen ari gira, eta horrek egiten du ez nahizera familiarekin, arratsaldean miarritzen bada bilkura bat, eta eskatu ninduten arradioaitea municipalak lantzeko bukaerara joanen naiz, baina eta badira olako gauzak metatzen direnak, funtzioarekin lotuak dienak, eta ez da bakarrik nire engaiamendua, baizik eta inguruko guzientzat ere bai. Ikastola ipatu duzula hor. Ni biti izan naiz pixkat ikasle biziki isila, lasaia. Me jakin zazu izan zira, lehen pertsona zigortu nahuena ikastolan. Horretzen ziren? Ez naiz horretzen. No, me berriz esplikatuko izan nahi bat duzu. Bai. Ze horretik asege da, Aspalditik ez hautzen gira, ordan, bai. Enik ez dut arrazoiko horrekin. Ale, bota, prez naiz. Egon, kaskoa ematen dut. Prez naiz, kolperaten hartzeko. Ez, orain onartua dut eta... Haintzinetik barkamenak, ez dakitzen egin dudan, Zinez, argitu, ninduzun zinez zigortua izan eta biziki ikasle aparta eta, Orduan abian gira piongalidad skiatera aldean. Bai. Eta orduan etorri zinen... Bai, ilune segitzeko, bai. Eta bost neska ginen gelan. Orduan, ekizun hori gira, bost neskak, behitzen zira. Ba, ez, bota. Oiana Esnal, Maitane Alonso, Luma, Idoia Berrizten. Ba. Eta ni. Gartzen ditugu denak entzuten madin badute. Ikusten baduzie, eta gero bazen mutikoen gela, Julen, Gau, Jon, Kemen. Kemen, bai. Super. Gartzen ditugu ere. Ez, zuera, bai. Hori ez da polita. Egiten dut. Mezute bilatuko ne ustez. Bref, eta orduan, igotzen gira afaria eta gero, denak, eta hor Julenek erraten hau, Gau Taniarekin da, eta hori guzia, ez ziren, bazen horkiro ikastola ere, eskola ere. Bai. Eta orduan, Gau bikotan eman zen Taniarekin. No. Serie bat da, zure anekdota hor. Serie bat egin behar da. Bosgarren urtean ginen, Eta orduan, Julenek hori erraten zidan, gure logeretako bidean, eta nik ez duen entzuten, ez duen ulertzen erraten zidan, edo sokatuan nintzen egoerataz, edo festele, bref. Ekaitz emozionala. Bai. Eta orduan segitzen dut, Julen... Post-traumatismo zerbait. Bai, zinez, hor nintzen, ez dut ulertzen, eta kasik aligatu nintzen, haien ganberako aterat, eta zinez, nolako ulertzen, eta hor peiok errapatzen hau. Olaiaz egiten duzu, eta nior... uste dut hola pastu da, eta nire dut bezer, eta bai, antolatzen gero gauean joateko mutikoen logelarat, eta... Eta gantzina, 10 minuta pasabidean hor jarririk, eta egoren nintzen, hor 10 minuta pasabidean. Bai, Hola. Haintzinetik barkamena, baina, bai. Gero nahiko zorrotza izaten naiz, hori egia da. Nire alaberi askira hiru alabakitut, eta gurtzen ditut, beraz, ikusten manaute ilune loitzun eta ana. Eta badakite zorrotza naizela, egia da, nire buruarekin ere batzutan.
horiek eranen duten nire buruarekin ez aski eta hienarekin Bai, gehiegi, zuela. dudai gabe, bon, hori funtzioa da, buraso izanez, baina barkamenak, hainbat urte beranduago, zenta horrek egiten du, No. kasik 10 urte, ez? Bai, niko gehi eginen, jodan, bai, amar. Bai, Egan 10 deformatu du pixkat anekdota, edo hola oroitzen zira zu ere, hortaz? Oroitzen zinen hortaz hola, edo bat Bate, ere... baina kalapitak izan zirela, hortaz bai. Bai, me. Eta Be, bai, zenta hori guztiz gutitzen duela ere. Jaitut bunik, isil-isilan nintzen garaian, sekulan ez deus, bere buru hartu bon? banoan, pentsatzen dut, zantzera zerbait. Ara, finida ikastolaren traumak. Orduan, segitzen dugu, banon ere beste gai bat zurekin epatzeko, da gazten politizazioa. Bai. Nire ustez, gaur egun, bada pixkat arazo bat gazten artean, edo gazteak ez dira gehiago interesatzen, edo sare sozialetan ikusten dituzten gauzekin, nik usten dut ez dira inguruko gazteak, me gazte hainitz, nire ditnikoak eta eskuin mutuja bozkatzen dute. Bai. Hor bada, Bai, zure iritzia horren gainean pixkat eta... hori biziki kezkagarria da. Entxatuko naiz, labur biltzen, gazteriaren politizazioa edo ez politizazioa. En fet, hori da gertatzen dena. Zertarako gazteriak eskuin mutura bozkatzen duen. TikToken Jordan Bardella ikusten baitu, Bai. polita da, ongi hitz egiten du. Polita ez da nire gustukoa, debatea bada. subjektiboa da edertasun. baina Tongitz egitea. ongi hitz egiten du, bere burua hartzen du TikToken, ura edaten, eta en fet, Ez du irugileko ahloa edaten? ez dut uste, ez dut ikusi, eta inoke emanen, behintzat, Bai, eta orduan hor bada borroka batera maiteko, garantzitsua dena. Eta gazteriak ez du ulertzen zer den horren giberean. Nik eranen dut, eta hori gaztentzat behar ba, ez du zentzurik, baina hartu behar da den bezala. Bauta matxi bat bizi dena, 1 urte, eta hor berrikitan ere, Pierre Sarzabal kolegioan, ibili da, aipatzeko zer gertatu den okupazio denboran, fasismoaren azpian. Berak, Europa hauteskundeak emaitzak atera zirenean igande gauen nigar egin du. Berak fasismoa zer den badaki, bizi izan du. Ikusi ditu bere lagunak deportatuak, jendeak hilak, ikusi ditu emazteak bortxatuak, ikusi ditu dena, gertatu dena hemen. Eta berak badaki. Eta nik, beldur hartzen dut, noiz, historioan stenden, gazteriak ez du historioa menperatzen, ez du ulertzen zer baden eskun muturaren hitza gibelean, eta duku, bada desdiabolizatze zerbait, zer gaitik ez. Zer gaitik ez, baina begira frankismoak zer egin duen Euskal Herriari, Euskaldunei, Nafarroan tiraukatu zituen, usteut, 3.000 edo 3.000 arteko militante komunista podere hartu zuenean, Euskara hizkuntza debekatu zuen, eta hemen Hitlerrekin ikusi dugu, Petenekin ikusi dugu, Jean-Marie Le Penek torturatu du Algerian, eta bere alabari, edo Jordan Bardenari, lagunari, utziko diogu poderea, me jendea ez da konturatzen, zer egan nahi duen. Askida ikustea Trumpek egiten duena hor, militante pacifista bat, poliziak eraildu bere autoa eman zuen bide trebeskan trabatzeko etorkinen kontrako polizia, tirokatu dute autoan, eta hil. Eta tirokatuta gero, medikoak baziren hor bere laguntzeko, bere salbatzeko, oztopatu dute ez da lagundua izan, hilda bere autoan. 2 aur zituen, 40 urtetik urbil, gana dut, hori da fasismoa. Eta erakusten den irudia hor edabideetan, bizki polit, beti, irri, begira, gatuaren laguna naiz, eta, en fait, trampa bat da. Eta bigarren pundua, entxeatzen dira erakusten ezkertiarrak diela edo sozialaren alde. En fait, hori ere beste trampa bat. Gaur egun edabide guziak
eskuin muturreko enpresa buru biziki dirudunek dituzte erosten, eta pasatzen duten mezua, pozoin bada, erraiteko begira, biziki honak dira, eta orduan zer eginen du eskuin muturrak podere hartzen badu, eta arrisko handian gira, nik zoritxarrez, espero dut ezetz, eta horren kontra borrokatuko dut beti, baina eginen dute, aberatsenen aldeko politika bat. Zer egiten du Trumpek? Jendea juntan bozkatu du Trumpentzat, eta zer norentzat ari da, jende dirudunentzat. Eta hemen gertatzen bada berdin, jendea junta, kontra izanen da. Eta hori ez da onargarri, baina kanpainetan eskun muturraren alde bozkatzen dutenek, uste ote duzue horren alde bozkatzen dutela? Ez. Eta ez dute irudikatzen zer den hoien programa. Ez baitute sekulan hoien programa ipatzen. Sekulan ekonomikoki, etorkinei begira aparte, hori populismo hutsa da, eta zergak apalduko diela. Baina zergak apalduta, zer ginen duzu, ez duzu ospitalerik, ez duzu eskolarik, ez duzu deus, ez duzu zerbitzu publikorik, eta hori aipatzen badiezu, ez dute erantzunik, azken finean. Ordan, hori nire mandatuaren lehentasuna da, eskun muturranen kontrako borroka ideologikoa eramaitea, eta erakustea, zenta, kontutan hartu behar da, Euskal Herrian gutiago bozkatzen dela eskun muturraren alde, baina 2022an hautagai nintzen EH Baien izenean bakarrik, eskun muturrak egin zuen 9 akats zerbat. 2 urte beranduago, kanpotik etorritako 19 urteko gazte batek egiten du 25%, lehen itzulian, Arriskoa hor dugu, hemen baita ere. Eta nire helburua da urertaraztea gazteriari, diendeari, gu ez garela besteak bezala. Nola urertarazten duzu gazte batzuek? Ebe justuki, erakutsiz bat ekintzetatik zuk gauzatzen dituzula eta gazteriaren mezua entxeatzen zarela pasarazten. Euskal Herriarena orokorki, zenta lehen erronka gazteriaren zat gaur egun, etxe bizitza. Eta zer proposatzen dute horiek horren inguruan? Deus. Bai, gain zerga horik entzea bigarren etxe bizitzen zat. Erratik ez dut ulertzen, hainbeste pituak diren, haien aurka bozkatzeko ez dut ulertzen. En fait... Haien kontra, en fait... Eda bidean helburua gaur da diendartea zozotzea. Bai, baina ala da, Trump nola bozkatu izan da, diendartea zozotua baita. Diendarteari jaten zaio, begira, hori da, xuri, eta hori da, beltz. Ados, xuri, beltz. Hori zuzira, hori bestea da, zer nahiago duzu. Eta pixkat karikatura bada, baina azken puntan. Hala da, gertatzen ari dena. Erraiten delarik etorkinek hartzen dutela gure lana. No, en fait, ez da aski langile lan postuentzat kasik. Kasik. Ez da olako arazoik. Arazoa da diabea dutenak eta sekulako dirua dutenek. Horiek dute basten deneri, etorkineri, tokiko dienderi, kusten delarik steren bat. Barkatu luzatzen naiz, baina importantea da. Steren da eskun muturreko bozera maile bat. Gaur egun, ez dakit zautzen duzuen, Smartbox enpresa sortu zuena. Ultrakatolikoa, eskun muturreko ideiak, eta berak dio, suriak direnak aurgeiago berrituzte, berriz gain hartzeko besteen gain. Ez da... Hori, ofizialki, gora ipatzen du. Ados? Etxe bat erosi zuen doniman eroitzunen tipuak. Bon. Eta egunero, beraz, bere ideologia lantzen du, formatzen ditu ondoko hautagaiak eskuin muturrarentzat, €1.000.000 investitzen du diendea formatzeko edabide batzuk erosten ditu, etxe bizitza bat erosi zuen doniman eroitzunen, €6.000.000 noiz etxeak berak balio zituen 4. Obrak egin, eta guai, ikusten du ez dela ongietorria Euskal Herrian, saldu nahi du etxea, €6.000.000 3 urte eta erdi ren buruan. Bon, hori gauza bat da. Enon da etxea, €6.000.000? €6.000.000. Doni bade zentro-zentroan da ondartza parean. Bai.
Ordan ez da etxe Sei, bat da. sei erosi, 16 saldu, 3 urte beranduago. Bera Bon. aparta bat, ordan ez? Ez. Ez da etxe bat. Ok. Bon. Vila bat ejaldu ja. Hori gauza bat da. Baina tipoak dio ni frantsesa bertzalea naiz. Eta hortarako borrokatzen dut frantsesen alde. Baina bizi da Belgikan, Frantzian, inposaketarik ez pagatzeko. Ewe, eta hori salatu behar da. Zenta, en fait, erraiten du dienderi, zuen zergak pagatu, diru arrazok badira Frantzian, eta berak erraiten du zer egin behar den Frantzian, eta ez ditu ere bere zergak Frantzian pagatzen. Eta badu dirua, zerrak pagat. Ba, milioika euro baditu, miliar pasa badu diru. Eta duku, hortarako behar da, eta ezkerraren lana da, ber horreka bat atxemaitea, dirudun oiei behar duten dirua hartu, eta berriz horrekatu zergari begira gauzak, zenta gaur egun pertsona ajunta batek zergak pagatzen ditu. Alors, bada irabazten ari begira, les impôts sur le revenu, baina bada TVA, eta TVA da erosten dugun guziaren ogeia, euneko ogeia. Eta guk, diende xumeek, irabazten duten gehiengoa, gastatzen dute erosteko. Orduan, irabazten duzunaren ogeia, zergetara doa. Eta beste inposaketak badira. Oiak ez dute, ez da, euneko 10 irabazten dutenaren, euneko 10 pagatzen zerga gisa. Ordan deso horreka handi bat bada, eta ber horrekatu behar da, eta gaur egun eskun muturaren diskurtsoetan ari dira, jende sumeen alde ari direra, baina pasatzen badira, argunt gure kontraituko dira. Bai, gai zinez biziki edu garrantzitsua edo aktualitatezkoa eta geroztak gehiago importantzia du. Proposatzen dizuedana orain da parte harinago batera pasatzea. Gaia orain seriosa pastu dugu edo, agian berriz izan dugu parada, hortaratitzultza, baina hor proposatzen dizuedana, beraz, da peli zure kronikara pastea ongi bazaizu. Bai, nire ongi zait, beraz pasako gara nire labubu kronikara. Jada izenetik urruntzen ari da, zenta ez da bat ere labubuen inguruan edo trenden inguruan. Beraz, gaur proposatuko izudan joko hontan, aurkezuko izuet esaldi batzuk, politikari batek esan dituena, edo ez, eta asmatu behar duzue, ea politikari batek esana den, ala nik esana, eta puntu extra, asmatzen bauzuen orden. Beraz, Ez dut bikera zuen jazue papera. ez pikiratu. Euria ari duenean, euria egiten du. Wow. Nik eranen nuke politikari bat dela, bai? Bai, Rajoy zen. Ebe, atxemanen nuen? Mea, Ebe, bai, ekstrapunduak hartzen ditut. Bai, ematen diogu. Rajoy. Bai. Mariano Zure Rajoy. legeak, Bai, erki. Ai, ez dituzu ez da respetatzen zure legea? Utsazu. Joan behar naiz deshipnotizatzera. Beraz, horritarazen dut ala ere, esaleuek testu ingurutik aterata direla, eta agian batzuk grabeak direla, beraz... hori. Ados. Abisu emata da. Nik hitzak ezagutzen ditut. Hitz onenak ditut. Nik pentsatzen dut baiatz posible litaike, gero ez dut referentzia, baina eranen nuke baiatz. Bai, baina izaten alko litzateke Jean-Claude Van Damme bat edo olako zerbait ere. Badira... Ni? Berriz egipatu, badut papera eta ez... Nik hitzak ezagutzen ditut. Hitz onenak ditut. Batzun nire aita, dira hasteko. Berriz entzuten bagaitzu. Agurtzen dugu. Espero Ja, dut berriz. espero dut ez dela zureita. Ez dakit, ez dut ikit. Politikari bada. Ados, Trump. Bai. Bai. Jean-Claude Van Damme ala Trump azken finean esaldietan bada antzeko... Antzeko zerbait. Bai. Hau pixkat, agian pixkat lotura du lehentzatean aurkezi duzunarekin. Dire lanik garrantzitsuena izan da oso lanpetua egotea. Wow. Morgen nuke ezakit. Bai? Bai? Denak bai. Badakizuen orden zuen ustez? Nork izaten aldu ingles bat? Boris Johnson? Churchill. Hori da Esteban. Ah. Boris Johnson. Aski berriak dira, saldiak. Ba, Nik ez dut gezurrik esaten, egia moldatzen dut jendeak ulertu dezan. Ula, biziki komplexua ere. Ata, ez dut egia esan. gezurra. Nik eranen nuke ez dela politikari batena, zenta ez luke itortuko ez dela egia esaten.
Ikusten da bauzula Esperientzia. esperientzia, ze arrazoi duzu faltsua da, nirea da esaldia. Kopeli. Ados, hau nire gustukoena da. Ez dut kraka erre, baldin eta mozkordintzen egoera batean ez bazen. Egia. Nik eganen nuke baietz, ez dakit nor. Elon Musk edo alako, ez. Ez, Izan ziren batzukola... Rob Ford, Joko? Torontoko alkate hoia. Zendu denak erozik, gaixoa. Ukan zuen Zer da? Bai, Amen. ezek drogarekin zer ikusia zuen gauzengatik, baina izan zuen polemika handi bat, kraka erretzen filtratu zelako bideo bat mozkor zelarik eta hori. Eta bada dokumental biziki interesgarri bat gomendatzen ez duan plataforma batean. Dut, dola gutxi, biziki horrek inspiratu dit niri kronika hau. Beraz, politikaren Jesu Kristo naiz. Hori entzuna dut naiz baita. Trump berriz, ez? Hori eskun muturreko norbait litaike politikari bat da, ikusi zaitut baietz egiten, orduan politikari bat da. Bai, baduzu pixkat mentalismo edo jende irakurketa hori Bai, agian. Hipnosia egiteko moduko Bai. edo... italiarra da. Meloni. Meneloni, Caneloni. Nik ejan dut. Berlusconi nik ejan dut, bai. Bai. Esteban, zuk izenak atxamatituzu, eh? Nor zen? Berlusconi. Berlusconi. Eta orain, Ez du refa. Ez dut repa. Gaztegia da... Italiako Menor da? presidente Berlusconi, edo... Silvio Berlusconi. Silvio, Cavaliere. Berlusconi, Silvio... pertsona horrible bat egiten. Ados. Ustelke, barkatu. Ezen bizki gixakoa, eskun mutoratik bizki urbil, emazteekin portaera biziki larria ukanduena. Bon, ez du urtzen euskara dut egin xaz. Ba, hila da. Ados. Hila da, beraz. Bai. Ez Bon, ez du también. plentarik ezerriko normalan. Ados. Txon galduan naiz pixkan dienotetan. Nire arazo nagusia da, jendeak gehiegi maiten hauela. Me baute meloi bat. Hori zure esaldia da, zenta badakitzuk hori pentsatzen zura. Bai. Harrigarria da, eh? Bauzu, kriston... Beberra ikusten du, afet. Orain bat Estebanentzat, Ez dut ikusten. aur pobreak, aur txuriak bezain brillanteak dira. Niri galdetzen dit hori, ze leno ikusi dut nahi gabean erantzun da, beraz ez dut partertuko untan. Nik pentsatzen dut hori posible dela bai. Ideiarik? Nondik heldu den? Dirudun baten gandi. Orokorrean ez dira pobreak horro izan dira. Txanai politiko gehienak. Ez, egia da. Baina ez da ezkertiak bat nahi dut. Eta orduan ez dut ez nor izaten alko itaiken. Nuke berritze Trump, ez dut pentsatzen ez. Ez du Hemendik gertu? humanismo Ez, estatu batuak ongi. Joe Biden. Bai. Sleepy Joe. En plus pentsatu nuen. Bai. Zan dekoneko. Gero izan zuen Ez. garai bat, nun pixkat joaten hasi zen. Bai, eta ezen ezkertiaga ere orduan. Ez. Eta bukatzeko bat bereziki grabea dena, sinistu nazazue, ez aizkita sola giza eskubideak. Opa! Bai, egia da. Bai, egia dela bai. Norden, gero. Nik pentsatzen dut hori posible dela, populismo hutsa da. Asian da. Asian. Nik pentsatu Kim Vladimir Jong-un. Putin bat edo olako zerbait. Pure. Ez? Ez da Putin. Ez? Bai, Txinako burua? Ez? Shinji Mero. Ero, ahituak izaten algira, izaten alda Ego Koreako edo Japoniako... Me ez da ipar ego... Ala, wow. Ho Chi Minh. Ez. Ipar Korea, no? Martin. Uf, Egon, utzi. Mozin, ez dut biziki. Galdu da. Duterte, Filipinetako lehendakaria oraingoa ustut. Noa, berriz Duterte, ez? Rodrigo Duterte. Duterte. Deitzen da. Ados. Zuk baduzu hola esaldi bat pentsatzen duzuna geldituko dena posteritatean? Ze, nik egandakoa? Bai. Ez. Eta ez nahi zortarako, Agian podcast ontatik aterako dugu esaldi bat ola... No, ez dakit, Pero zaren da esaldia bakatu, ja. Yes. Niretzat markatzen nauten
esaldiak dira gehiago kantuan hitzak, hori bai. Hori niretzat garrantzi handia du musikak niretzat, eta kantuan hitzek, eta bereziki Euskal Herrian, kantuan hitzak biziki politizatuak dira, alde onerako. Hemen ez da eskun muturreko hitzik agertzen, eta agian luzaz, eta behaz horiek permititzen naute, irudikatzen, gertatzen ari dena uste dut. Ez jotet politikari eri hitz garantzitsuenak emaiten, baina artistei gehiago bai. Aipatu duzunaz ere telebistan izan da sekuentzia aski indartsu bat hemen jende gehienek ikusi dutena. Horren inguruan ez dakit zuek ikusi zinuten bai sareetan. Telebistan pastu zelarik. Nik orokorran peio asko ikusten dut TikTok farmatzen eta hola egiten TikToken baira bideo asko eta... Ezain beste, Ezain beste. Entxeatzen gira TikTok erabiltzea justuki eskun mutugaren ez bortxaz zureak, Ez bortxaz zure TikTokenak baizik eta errekuperatuak eta hola... Zakit. Besta adibidez beste bi diputatuak Euskal Herrikoak gutxiago ikusten dira TikToketan. Bai. Hori egia da. Justuki sare sozialen kudeaketan edo nola pasten da? Hori zu kudeatzen dituzu tarteka edo... Influencer piskat edo... Bate, ez bate. Nola kudeatzen dugun, taldearekin, nik ez dut astirik horren egiteko, eta Meri, ordena... Megimeko zinuki, piskat vlog of the day... Behar ez dakit. Melik eginen. Meriren ikastaroan hori irudikatu behar dugu, zinez. Nola hobetu gure komunikazioa, eta eskun mutura biziki presente da TikToken eta gutiegi. Eta orduan bada ez zaie tokia utzi behar. Eta baliatu behar da ez zer nahi erraiteko ere. Nahi dut mezu bat pasatu behar da, jendarteak urertzeko zertarako egiten dugun, eta pedagogia hainitzen txatzen gira egiten. Atzo gaueko bilkura publikoan ere helburua zen erakustea ze gai lantzen dugun, Euskararena, etxe bizitzarena, laborantzarena, kultura orokorki, garaioena, zentan nire lan bidea zen, eta izanen da berriz, hori guzia. Piskat, jendeak ulertzeko, zer den, nola pasatzen den, importantea da, jendea urrun egida politikatik, ez baitu menperatzen, ez ditu kodigoak, ez du ulertzen gertatzen dena, eta horre egiten ari garen elkarrizketa hori, formatu luze batean garrantzitsua da, justuki jendeak ulertzeko zer den, eta zertarako ere, sartu behar den berdin politikan edo militantzian, zenta ez baduzuzuk egiten bestek eginen dute, eta ez dute eginen zuretzat, baizik eia, eta eien buruaren zat. Nien txeatzen naiz egiten Euskal Herriko jendartearen zat, gaztentzat, eta lagunduak izan behar direnen zat, baina gazteak ez badiren gaiatzen, batzuk eginen dira, eta ez da unerako izanen. Orduan, entxeatzen gira gazte batzuk formatzen, gure inguruan, politikan estudioak egiten dituztenak, baina azpimarratuko dut gauza bat, eguberri garaio hortan, gazte bat, terminalean dena, joan da nire arrebaren ikustera, ni ondoan nintzen, baina zen osartzen iduriz, eta erganez, zura nahiak diputatu izaiteko zer egin du Sciences Po. Nik basua badut, nik ez dut biziki guti irakurtzen dut, eta hainitz atxikitzen dut entzuten dudana. Orduan ez dut perfil ona estudioak bururatzeko. Eta horrek erakusten du ere denentza badera toki bat. Naiz eta ez estudioa hain handiak egin ere, bada toki bat zuretzat. Eta politikan baita. Orduan, egan nahi dut, helburua da, zuk hartu duzun indarra eta poderea gauzak mugiarazteko zule hainean. Eta batzutan, nire kasuan bezala, pusatzen zaitu, hainitz pentsatzen duzun baina urrunago, baina aktore izan zure biziaz, eta gaur egun sare sozialekin jendeak begiratzen du, eta ez da aktore, eta gaur gure euskal gizarte untan zinez gazteak bilakatu aktore eta ez begirale. Eta laik bat eta arpidetu ere bai. Hori da, euskal irratiak eta bada
edabideetan. Ba, mila esker, Peio Dufo, gurekin izanagatik, hor denbora bukatzen ari zaigu, maleruski, hitz egoten alko ginateke berriz zuen zuten beste Bai. bi horrenez, zinez... Bizki interesgarria da zuekin partekatzea. Mila esker, Bikain, mila esker gurekin izanagatik. Mila esker. plazerrekin. Horretaraziko dugu ere beraz, bada eta Euskal Irratian emankizuna dela, eta ez du da, segitzea sareetan, eta esantzi ere Peio Dufo segitzea sareetan. Ba, ongi etorriek zeizte, eta txatuko naiz, albezain ongi egiten edo segitzen. Hala. Orain baduzula gainera ikastaruan norbait hortaraz Bai. bideratua. Hori da. Vlog of the day, paixen. Lagunduko nau pixkat. Bai, Mila esker. mila esker zuei. Oh, zer... Oh, berriz eginen dugu. Kastira, kasu azkar jotzait, Bai, beste trauma bat. Eta bai, kafe masina. Bai, piztu zegoak. Zan ari da, baina. Barkatu. Hori, Agian ez ba, ezten bai. zuten mikroetan eta pixkat pitu entzun. Horra, Entzunen da. hemen inguruan bada horako, Tentsio bat. eta normala dena. Barkatu. Ah, mais ez, mais- putain, Non etorri mais la behar zen saille, hortik. on se fait tunnel or... C'est bon.